nik uste politia, bai ikasketza prozesu bat bai entza baino bat ez egutzat ez, gure berrigea hontan, hainbat nolait esateko direktore o lidergo mota ikusi dut, eta bakiu zein dian hobiak eta zein okerrago, bizi izan dituen esperientziangatik, eta bakiu pixkat handik jo behar dugu. Entrenatzaile baino gehiago laguntzaile modun esango dukenik. Ze azkenen bai guk bizi izan deula, bai koldo bainik esperientzia bat eskolarretan, eta bakigu, eta bai gero afizioa dutak. Eta bakigu ze importantzia hasieratik disfrutatzea kirol honetaz, bai azken talde bat osatzea. Azken finean nahi du lagundu, bai nik gutxinez errendimentun bai, baina batez eziketan modu. Eta gogoratik egin zuena beste batzu, gure beste gatik egitea. Eta laguntzeko pertsona batzuk beste. Infantiletan, bigarren infanteni urtegatik gero bain zuten salto bat, eta ikusi barko lehenengo karrera egitea. Eta salto handia da, eta lehenengo karrera gero ikusi eta gero ja orduan jartzen dituzu zure metak, eta orduan mejoratzen dut. Lehenengo karrera bukatu dira. Gabonetan asko entrenatu dut eta espero dugu entrenatutakoa karreretan erakustea. Nire bai lesionatu hona esperau. Ja, normal. Ez diferentutako geha eta laguntalde bat sortu dut. Bastante gotea produktu bat eta salda zuen. Zarra kirola iteko eta horreak ere nik ebalde baitik zebaren gortek uste genuen uste bukatzako urditzu kopa. Hogei nola dauen kopa Gogoak gehiago. Nik bintzat nahiko nuke igual pixkat neska gehiago animatzea bat. Bai, aigea, azkenean ere bai, entrenatuten dugu kontu baten inkana egiten da. Rodillo también. Oiga, infantilak rodillo dute mintzaka eta hauek dute inkana eta batzutan rodillo ere baita. Montatzen dute entrenadoriak zirkuito bat, adibidez, jartu dituzte hiru makil eta azpitikan pasatzea edo SK pasa batzu bat ontartzetik.